Hodei. Badu beste izen bat, hortzia. Hodei izena lainoari ematen diogu, baina garai batean trumoiak, tximistak eta ekaitzak ekartzen dituen jeinuari ere honela deitzen zitzaion. Berak botatzen ditu trumoiak eta tximistak, herritarrak izutzeko eta uztak alperrik galtzeko. Nekazarien sinismenek diotenez, hodei laino ilun eta ekaiztsu baten itxuran agertzen da, eta aintzinako jeinu edo jainko bat da, zeruko jainkoa. Aintzinako hortz edo urtz jainko zerutiarra berak ordezkatu zuen, haiek baino berriagoa da beraz. Euskal pertsonaia mitologiko guztien nagusi den Mariren seme gaizto bezala ere agertu izan da kontakizunetan. Hodeiren eragiletik babesteko erremedio magikoak erabili ohi dira, eta baita jainkoari egindako errezoak ere. Lapurdiko Donostirin zera egiten dute zeruetako jeinu suntzitzailea lasaitzeko. Bedeinkatutako kandelak piztu, bedeinkatutako eraino tzadarrak etxeko suan erre edo aizkora bat jarri ahozgora etxeko sarrera nagusiaren aurrean.